Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan Saloako platoan izango ditugu Einaut Landa eta Garazi Etxeberria Saharako herriari buruz hitz egiteko, eta bestalde Ainhoa Jauregi Zudaire, aurre eskola gurasoak taldeko kidea dena. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaur, baina 1549an Nafarroako Margarita hil zen. Urte batzuk beranduago 1880an Manuartean Erresuma Batua emakumeentzako sufragio eskubidea onartu zuten. Munduko lehen lekua izan zen. 10 urte beranduago 1880an Buffalo Bill Bartzelonara iritsi zen. Europa guztian zehar bere trebeziak erakusten ari zen zirkoak egin zuen ibilaldian. Eta azkenik 1981 urtean Jose Miguel Barandiaran antropologo, etnografo eta apaiz ataundarra zendu zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur abenduaren 21 asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroako espazio eszenikoetako teknikarien borrokak lan baldintzak duinago bihurtzeko sektorearen erregulazioaren aldekoak pasaden larunbatean lehenbiziko greba eguna bizi izan zuen LAB sindikatuak deitua. Erreniega salba dezagun plataformak 25.000 alegazio bildu ditu Erreniega mendiaren magaletan ezarri nahi diren eguzki plaken parken proiektuaren kontra. Arrobi bat egiteko proiektuari ezetza eman dio Arizkungo herriak eta Milotxuri biziri plataformak elkartaratze deialdia egin zuen Arizkungo Aintzialde eta Bergara auzoetan eta helbeteko miloan egin nahi dituzten zundaketen kontra. Nafarroak eta Espainiako gobernuak akordioa sinatu dute hitzarmen ekonomikoaren legea eguneratzeko. Iruñak baditu jada bizikletetarako 9 aparkaleku publiko estaliak eta bideozainduak. 2022ko udal egutegi abenduaren 20an astelehen eta 21an banatuko da Iruñako udalaren 10 eraikin publikoetan. Nafarroko gobernuak Mariano Belluriren Gaiarreko bustoa eman dio Iruñako udalari. Iban Carmonak talento artistikoaren sustapena 2020ko saria bere musika proiektu interaktiboa aurkeztu du Reflejos. Bizi Poza elkarteak voluntario kanpaina 2021 martxan jarri du osatzen duten elkarten beharrei erantzuteko asmoz. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarien azalak ikustera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, indar aurrerakoiek gehiengoa sendotu dute Nafarroako gobernuan. Azaleko argazkiak lerroburuari informazioa gehitzen dio, non hauteskunde berriak izatekotan aterako liratekeen eskainoak azaltzen diren. Beheko aldean eta hori azpimarratuta, loteriaren inguruan 21 eta 7 zenbakietako amaierak Nafarroako bilatuenak direnak azpimarratu du. Bestalde Iruñeko Olentzero kale jira bertan behera gelditu dela ohartarazi du egunkariak. Azalaren eskuineko aldean hainbat lerroburu ikus daitezke. Hasteko Covidak eragindako heriotzak ugaritu egin direla eta ospitale presioak bere horretan dirauela ohartarazten du. Bestalde azpimarratu du hitzarmen ekonomikoaren legearen erreformak hitzik eta botorik gabe utzi duela legebiltzarra. Horretaz gain, Nafarroako enpresen online salmenta 2016ko mailetan gelditu egin dela aipatzen du. Bestalde Lezkairun 8 kilo droga zituen laborategi bat desegin dutela jakinarazi du. Eta bukatzeko Gabriel Boric ezkerreko diputatua Txileko presidente berria izendatu dutela azpimarratu du. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dio pandemiak Nafarren 46%aren familia ekonomiari eragin diola. Bestalde, argazkiaren bidez, Iruñerriak azkeneko hilabetean 28 eguzki ordu bakarrik izan dituela nabarmentzen du.
Bestalde, eskuinaldean azaltzen diren lerroburuen artean hasteko geroa baik behera egin duelako abertzaletasunak 16 eserlekuetatik 2 galduko lituzkela aipatzen du. Horretaz gain Iruñeko Olentzero kale jira bertan behera gelditu dela ohartarazten du. Bestalde, San Adriango uholdeak eta bizilagunen elkartasuna azpimarratzen du egunkariak. Horretaz gain, Gaztela eta Leonek hauteskundeak aurreratuko dituela otsailaren 13ra jakinarazi du. Eta bukatzeko eskolarteko lehiaketan 87 talde jokatuko dutela azpimarratu du egunkariak. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dio sarek eta etxeratek gaixotasun larriak dituzten presoen askatasuna eskatu dutela. Bestalde, argazki batek lagunduta lerroburua Borik zumardi handiak irekitzeko ardurapean. Bukatzeko Garak, Kadek Euskal Elkargoak hartutako erabakia ausarta txalotu duela azpimarratzen du. Berria egunkarira pasako gara orain. Lerroburu nagusi bezala, Borik Txileko lehendakari berriaren aipua azpimarratzen du. Urra txikiekin, baina irmo egingo dugu aurrera. Bestalde argazki batek lagunduta Nerea Ibarzabal Salegiren Bizkaiko bertsolari txapelketaren irabazlearen aipua azpimarratu dute. Txapelketarako prestatzea eta motibatzea gogorra egin zait. Horretaz gain, Gabonen atarian, COVID-19ak jota hildakoen kopurua astebetean bikoiztu egin dela aipatzen da. Bestalde, Nafarroako gobernuak eta Espainiakoak hitzarmen ekonomikoa berritu dutela jakinarazi du. Eta bukatzeko azpimarratu du Txillardegi omenduko dutela Donostian hil zeneko 10. urteurrenan. Eskuineko aldean eta fondo gorriarekin argazki batek lagunduta Maialen Txorrauten aipua azpimarratu du. Hobetzeko esperantza daukat. Eta Amaia Aldaien argazkia ere, azkar batean txapeldun lerroburuarekin batera. Euskal Herria irratiaren azala bukatzeko albiste nagusiena 900 gora positibo astelenean pandemia osoko daturik altuena da. Bestalde Olentzeroren Iruñeko kabalgata bertan behera gelditu dela. Eta bukatzeko Zahar egoitzetan Gabonetan COVID ziurtagiria eskatuko dutela ohartarazi du egunkariak. Orain pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikustera. Gaur asteartea hodei gehiago ikusiko dugu, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira, baina noizbehinka zerua lainotuko dute goizean eta egunaren erdiko orduetan. Hala eta guztiz ere egun argia eta lasaia izango da, gainera temperatura maksimoak oso epelak izango dira gaur ere Kantauri isurialdean. Hegoaldean laino ez da hainbeste lekuetan agertuko eta agertzekotan eguerdi partean jasotzea espero da. Hego haizea ibiliko da. Asteazkenean eguraldi eguzkitsua gailenduko da eta hego haizeak indarra hartuko du. Hala ere, hegoaldean eta bereziki Ebro ibarrean eta ondoko eskualdeetan behe-laino agertuko da berriro ere eta baliteke egun osoan ez jasotzea. Gainerako lekuetan zeruan hodei gutxi izango dugu eta termometroek gora egingo dute Kantauri isurialdean. Hego haizea bizitu egingo da egunaren bigarren partean eta noizbehinka enbarazu egingo du. Boladak gogorrak eta oso gogorrak izango ditugu haizeguneetan. Bueno, eta orain Einaut Landa eta Garazi Etxeberriarekin hitz egingo dugu, eta haiek etorri dira hona Sarabako platora kontatzera Saharara egin dituzten bidaiak eta haien esperientziak. Kaixo, bioi, zer moduz? Kaixo, ondo, bai. Bueno, konta eguzu pixka batzu, Garazi badakigu zarela behin baino gehiagotan, Saharan, eta zurea aurtengo izan dela lehenengo bisita, ezta? Bai, lehenengoa izan da, eta, bueno,
ongi, esperientzia polita eta bueno, ere hunkigarria izan da momentu batzuetan. Eta hori, joan ginen Iruñeko elkarte batekin, Anas elkartearekin, eta bidai txarter hegaldi batean, Iruñetik 150 pertsona inguru, estatu osoko jendea zegoen. Eta ongi, esperientzia polita bai. Hasteko, nahi bauze biek esan dezakezue, kontatu zein momentutan sortzen zaizuen ideia hori Saharara joateko eta zergatik? Bueno, ni hau 10. bidaia izan da, lehenengoz 2010an bidaiatu nuen, bertako umeak ezagutzeko aukera izan nolako udaleku batzuetan. Arrezkero, bueno, Arreako ama izan nintzen, eta gero uda horren ostean erabaki nagoen ara joatea ezagutzeko Saharako errealitatea, ume horren errealitatea eta bere gurasoak eta bere familiak bai ni ezagutzeko. Eta ordundik ahal izan dudan guztietan joanaz. Eta ni garazirekin hitz egiten, hori, justo COVID garaietan beti hitz egiten genuen, nahiko urruti ikusten genuela bidaiatu ahal izate hori, eta azken 3-4 hilabetetan aukera hori iriki zen, genuen asmoa azaroan joatea, azkenean ezin izan genuen eta abenduan joan gara, Iruñetik, hori lehen kontatuan bezala. Eta horrela gutxi gora bera, azken momentuan erabaki genuen, oporrak aldatu behar izan genituen, baina bai, horrela azkeneko momentuko gauza izan zen. Eta erraza da ara joatea voluntario bezala egongo gara ezagutzera eta laguntzera, edo adibidez orain COVID-aren garaian, ze errestasun edo zailtasun aurkitu ahal daitezke joateko? Normalean urtean zean antolatutako bidaiak izaten diez, abenduan eta aste santuan egoten die beti urtero, eta gero beste sasoi batzuetan bidai berezi batzuk. Egia da COVID egoera dela eta 2 urteetan ez dela egon bidairik, eta nahiko zaila izan dela. Eta urten, hori, Eñaute komentatu dauena, izan ginen azaroan joateko Castilla Leoneko elkarte baten bitartez, azkenean bidaia bertan geratu zen, eta urten naparrak bakarrik animatu dira bidaia antolatzera, hasi ez da horren erraza izaten. Eta orain, adibidez azkeneko bidai honetan, abenduan, zein egoeratan aurkitu dituzue bertako herritarrak? Bueno, orain egoera hori esaten genuen bezala, azken 2 urteetan ezin izan da joan apenas jenderik, hori nabaritzen da kanpamentuetan, ze ez da laguntza erik ailegatu hainbeste edo behintzat, eta gero esan behar da duela urte bat eta piko gerra egoeran daudela berriro ere, orduan hori ere nabaritu izan da kanpamentuetan, beraz egoera ez da lehen bezalakoa eta okertu dela esan beharko da, eta gero laguntza humanitario horren artean ailegatzen dira medikamentuak, baina janaria ere ailegatzen da, eta janari gutxiago ailegatzen ari da, eta gainera Saharako kanpamentuetan jende gehiago dago, azken 2 urteetan zonalde liberatutik edo jendea sartu delako. Orduan, egoera okertu da, bai. Bai, azken Eñautek esan dagoena, ez gerraren ondorio zonalde liberatuan egondan jente asko kanpamentuetara mugitu da, eta janaria banatzeko orduan, gerrara bai gazte asko, gizonezko asko joan behar izan denez, heltzen den janaria apur hori banatu behar dagoen leku gehiagotan. Orduan bai, asko igarri da, nik adibidez aurreko bidaietatik aurten asko igarri dut, janari eskasia dagoela, umean artean bai desnutrizioa nagusia da. Horren eraginez, azken 2 urte honetan bai, oporra bakean edo Vacaciones en Paz egiten da proiektu bat estatu mailan, beste leku batzutara bai gertatzen dira, eta ezin izan da biena ez urtean, nabaria da umean egoera eskasera joan dela, zerrera joan dela. Eta hori gerraren gatik adibidez? Gerra eta COVID-a, biak. Bai, gerraren ondorioz, familia guztietan gutxienez pertsona bat, edo anaieren bat, edo aita, edo osaba, edo familia guztietan dago norbait gerran egon behar izan dena. Eta gero, ume guztiak urtetzeko aukera egiten dabe udan, oporra bakean proiektu horren bitartez, azken 2 urteetan COVID-aren eraginez ez dira urten. Orduan hori ere igartzen da asko. Bai, eta pixkat horren arira, COVID-ak horretaz gain, zertan gehiago eragin die edo eragin doango bizitza? Batez be, nik uste kanpotik jasotzen da laguntza. Bai, zean egunerokoan haiek ez duten aberitu igual hainbeste. Zorionez, COVID-a ez delako sartu gehiegi kanpamenduetan. Hasierako hilabetetan bai sartu hemen zen, lehenengo olatuetan edo,
Eta orain garai honetan gutxiago nabaritzen omen da. Egia esan ez dagoela hemen bezala inbesteko estadistikarik, zenbat pertsona hil diren COVID-arekin edo hil diren beste gauzarengatik eta hala. Baina han gutxi gora bera zen daiteke bizitza normala egiten dutela eta hori zorionez edo ez duela eraginik izan hainbesterako behintzat. Eta badituzue datuak aipatzeko gutxi gora bera oraintxe bertan eta zuek esan bezala gerraren ondorioz zenbat pertsona bizi diren kanpamenduetan? Haure ez dakit esaten zenbaki zehatz bat, ez dakit momentu honetan duzen 300.000, hortik gora, hortik bera. Bai, ez, aipatzen zen 1,5 milioi izan zitekeela, baina hori ez dago inolako zentsorik, sartu den jendea azken urte eta piko horretan ez dute kontrolatu, ikusi dute sartu dela, eta nabaritu da hango herri batzuk handitu direla, jaima edo eraikuntza gehiago daudela, baina ez dago inolako zentsorik. Eta zuen esperientzetan oinarrituz, adibidez, han egun bat nolakoa da, zer egiten duzue egun hori normal batean bertan? Hombre, egia da gu gauzanean nahiko desberdina dela, ez? Gu gauzanean, azkenen haurentzako bai entretenimentua da, aste guztian dauz pendiente, gu nora eraman, gauza bat ikusteko, bestea, edo nahiko desberdina da. Baina horren egunerokotasuna oso lasaia da. Bizidia hori, egunean egunekoa. Bai dekiela familia arteko harreman oso estua, ohitura handia daukate familia guztia elkartzeko, aitona amonak egoten badia aitona amonekin, eta hori tearen inguruan familia guztia elkartu, auzoko jentea, eta hitz egiten edo egonean egoten. Bai, oso eskuzabalak dira edo zein sartzen da beste baten etxean, geratzen da tea hartzen, inkluso bazkaltzera, eta harremanarekin daukate, harremantzeko ohiturak edo dituzte, igual hemen baina irikiagoak dira edo ez dakit nola esango. Bai, gero adibidez, domekatik igandetik ostiralera eskolara joaten dira ume guztiak. Eskolara joatea hori derrigorrezkoa ez da, baina doakoa da, orduan ume guztiak joaten dira. Eta gero nagusienak, batzuk merkatuan egiten dute lan, edo dendaren bat izan ez gero, eraikuntzan, horre dira handauzen, lanbide edo bide. Eta animaliak izaten dituzte etxean edo etxe inguruan, ahuntzak eta ardiak gehien bat, baina hori familiarentzako edo familia artekoen artean jateko eta hori. Eta gero egia da, beti izan da oso garrantzitsu emakumezkoen papela Sahararan artean, bere egunean gerra batetik ihes egiten sortu zirelako kanpamentuak Argeliako lurraldean, eta gaur egunero berdina dabil gertatzen ez. Gizonezkoak gerrara doaz edo semeak gerrara doaz, orduan emakumeak dira gaur egun bai kanpamentuetan badana antolatzen da bena, elikagaia biltzen direnen banak eta sarduratzen direnak, eta gauza guztiak. Oin igartzen da bai, eta hori komentatzen zuten ez, irakasleak adibidez edo dendaren bat izan dutenak gizonezkoak izan badira, eta haurek gerrara joan behar izan dute, orduan irakasle berri horrek sortzen da bizela, orduan dauz haurek prozesu horretan, antolatzen berriz. Orduan hasi direla emakumeak sartzen lan horietan eta esan nahi duzu? Bai, lehen hau ere zeuden, baina igual ez dakite irakasleren bati gizonezkoa bazen eta hori gerrara joan behar izan da, orduan bere lekuan bazira jente berria sartzen. Eta zuek erakundearekin ara joan da, zein da zuen zeregina edo guztien zeregina orokorrean bertara heltzen zaretenean? Egon da denetarik, gurekin bidaian etorri da jende bat, bazituela lan zehatzak, adibidez batzuk egon dira hezkuntza bereziko zentro batean, etorri dira erizainak ere bai, eta uste dut beste lanbide batzutako jendea ere bai etorri dela. Eta gero badago jende bat, Garaziren kasua bezala, bere garaian harrera familia izan zena, eta han daukan bere Saharako familia, eta bizitan doa, baina bizitan zoaz, baina eramaten duzu janaria, eramaten dituzu arropak, eramaten dituzu medikamentuak, eta beraiei eramaten dituzun maleta horrekin, denbora baterako ere badute, eta gero da egotea, eta gero Euskal Herrira bueltatzen garenean, olako elkarrizketen bidez, hango egoeraren berri ematea ere gure lana da, eta haiek asko eskertzen dute.
Eta gutxi gora bera hori da, hori esaten duena, badago jende bat, bazeukala lan berezi bat egiteko egun hauetan, baina gero orokorrean gehienak bisita eta egin ditugu erean txangoak, erakutsi dizkigute hango museo ezberdinak, egon gara hango elkarte ezberdinekin, eta hori da gu informazio hori ekarri eta hemen zabaltzeko egiten dugu. Informazioarena aipatuta, badakigu hainbat elkarte daudela adibidez Euskal Herrian, Saharako herria laguntzeko, baina aldi berean zuek uste duzue jendeak badaukala kontzientzia hori eta ondo informatuta dagoela gizartea, hemengo gizartea? Uste dut orokorrean nahiko desinformazio dagoela Saharari buruz, ez? Oraindik jendeak ez daki oso ondo kokatzen errefuxiatuen kanpamentuan non dauden. Azken batean beti gertatu dana, informazioa ematen duen horrek kontrolatzen du zer eman nahi duen. Iaztik dauz gerran, sahararrak, azarotik, Marrokosek apurtu zuelako 56 urtetan egon dien bake zueten hori, eta hemen ez da apenas entzuten, ez badaukazu hartuko inor edo zuri ez baitu interes berezirik sortzen, ez dago apenas informaziorik horren gainean. Bai, eta hori esan duzuna, Euskal Herrian zorionez elkarte asko daude eta duela gutxi ere laguntzarekin karabana bat joan da Hego Euskal Herritik, eta hori Tolosako jendea, Gasteizkoa, Ondarru, eta hor badaude sareetan argazki eta bideo asko bilatu nahi dituenarentzako, baina hori, eta gero adibidez hemen Berriozarren badago ere elkarteren bat, eta hori, aukerak badaude laguntzeko eta informazioa jasotzeko, baina Garasik esan duena, gehien bat gerraren inguruan ez da llegatzen informazioa, llegatzen den informazioa ere ez dakit oso fidagarria den guztiz, eta egon behar da pixkat bilatzen eta ez da erreza. Munduan dauden beste konfliktoetatik informazio gehiago jasotzen dugu eta Saharakoa beti egon da ez dakit izkutatuagoa edo, baina, saiatzen gara lortzen. Eta gero hemendik igual deialdi bat eiki ez, interesadukon edozen pertsonak, einautek aipatu dauzen elkarteak edo herri guztietan dauzen elkarteak eta elkarteak normalean prest egoten gara edozein informazio emoteko edo edozein interesadukon jentieri azalpenak emoteko. Eta adibidez, zer esango zenioke Saharara joan nahi duen pertsona batiz, igual zalantzak dituela edo hasi dela informazioa bilatzen eta zer esango zenioke pertsona horri animatzeko edo informatzeko? Batez be hori, inguruan dekon elkarteren bateren gana joateko, galdetzen, aber egoera zelan dauen, aukera dauen joateko. Badu gurekin adibidez etorri da jentea ez dauen loturarik euki, lagun batzuen bitartez ezagutzen izan dagoelako, edo elkarteak beti tonpatuko dutzu familiaren bat, edo beti gongo da norbait zu harreran hartzeko etzien, hasi que hemendik animatzen dugu jente hori. Gogoz dagoen jente hori behintzet informatu dagia. Bai, hori da. Gaur egungo bidaia izan da tramite gehiago bete ari izan ditugu, PCR-ak eta antigenoak eta lako gauzak, baina hala ere espero genuena baino errezagoa izan da, dena elkarteak egin duen lanarengatik, berak papeleo guztia, bisadoak eta lako gauzak elkarteak egiten ditu, eta hori da azkenean pertsona bakoitzarentzako abantaila da, baina hala ere animatzea jendea, ez da izan espero genuena bezen beste edo. Adibidez, Gabon ostean bera egiten da karabana bat, elikagaiak eta medikamentuak eta bidaltzeko, normalean otzai inguruan bidaltzen da, eta gero uda guztietan egoten da, lehen aipatu da, oporrak bakean prozesu hori, programa hori udan umeak hona etortzeko. 2 urtetan COVID-aren eraginez ezin izan etorri umeak, eta aurtengo honetan badago esperantza bat etorri ahal izango da baina, aberregia da. Bai, horren arira pixka bat esan behar nizuen, duela oso gutxi egon zaretenez, nola horre ikusten duzue etorkizuna edo hango egoera, honekin lotuta ere bai aipatu duzuna horrek etorri aldiren edo ez, nola hori horre ikusten duzue pixka bat? Hori, han egon garenetan eta hango jendearekin eta hemengo elkarteko jendearekin hitz egiten, dirudi baietz, tramiteetan daudela eta egoera okertzen ari da, baina esperantza hori dago, eta esaten duguna oso ongi izango zen, hango aurrak Euskal Herrian edo estatuan edo egokitzen zaien familian egongo ziren 2 hilabetez eta haientzako oso esperientzia ona da eta aberasgarria.
Eta gero, pues, hango egoera nola dagoen orain, pues, hori, COVID-arekin eta hori, pues, ez dakigu okertuko den mundu mailan eta mugak berriro itxiko dituzten edo ez, ze hori ere gertatu daiteke, eta orduan pues, hori gertatuko balitz, pues, berriro pasako ziren duela 2 urteko egoerara, ez, laguntza gutxiago jasotzera, eta jendea pues, bidaiatzeko arazoak eta kooperazio bidaiak egiteko ere arazoak, orduan pues, egoera zailduko zen, ez? Gerra eta COVID berriro fuerte jartzen badira. Orduan, espero dugu, momentuz, pues, orain dauden bidaiak eta karabanak egin ahal izatea eta haiei lagundu, lagungarri izatea edo. Bueno, eta Garazitain jaut, orain zuek zeo zer gehiago gehitu nahi balen baduzue, zuen aukera. Ez dakit, nik uste gehiena esan dugula hori, berriro egitea dei bat, Sahararen inguruko informazioa jaso nahi duen guztiarentzako hori elkarte pilo bat daudela zorionez Euskal Herrian, eta haien gana jotzea, eta gero ara joateko asmoekin dagoen pertsona hori animatzea. Ni lehenengo urtea izan da, esperientzia oso polita izan da, eta nik uste hurrengo batean ere joteko asmoa izango duela. Nik uste baiet. Bueno, orduan eskerrik asko biei etortzeagatik eta eman diguzuen informazio guztiarengatik beretan. Zuei gonbidatzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Pasa gaitezen udalerrietako albisteak ikustera. Berriobeitin euskara Berriobeiti zendean lehiaketa egingo dute, lehiaketa honetan zendeak euskarak duen historiarekin eta errealitatearekin loturiko galderak egiten dira. Etxeen izen zaharrak, lekuen izenak, gaztelaniaz oraindik ere erabiltzen diren euskal jatorrizko hitzak eta egungo egoera. Erantzun gehien asmatzen dituenak 150 euroko opari txartel bat irabaziko du karrikiri dendan erabiltzeko. Berdinketa emanez gero zozketa eginen da beraien artean. Parte hartzeko epea 2022ko urtarrilaren 9 arte izango da. Burlatan abenduaren 26an Eguberrietako azoka solidarioa izan da Larrañetako plazan. Hainbat erakundek eta elkartek hainbat jatorriko produktu solidarioak salduko dituzte. Musika eta dantza emanaldiak izanen dira, baita haur jolasak ere azokatxo osoan zehar. Barainainen 2021-2022 euskarazko produktuen katalogoa aurkeztu dute. Merkatuan dauden produktuen artean hautaketa eginda berritasuna, egokitasuna eta kalitatea kontuan hartuta eta 7 ataletan sailkatuta jaso dira. Musika, liburuak, aldizkariak, DVD filmak, jostailu eta jokoak, komikiak eta gurasoentzako produktuak. Gainera, produktu bakoitzaren gutxi gorabeherako prezioa ematen da eta zeinbait ataletan adinaren araberako banaketa eginen da. Iruñean udaleko tokiko gobernu batzarrak hiriko bizikletetarako txandakako aparkaleku seguruen sareko hornitze, kudeatze eta mantentze lanez arduratuko den enpresa aukeratzeko esparru hitzarmena luzatzea onetsi du 2022 urtera. Iruñeak baditu jada mota horretako 9 aparkaleku, 50 aparkaleku plazako edukiaro duten 6 eta beste 3 berriki gehituak 20 erabiltzailerentzako tokia dutenak. Hirian barna egin den banaketak erabiltzaileek eremuen arabera egin duten eskariari erantzuten dio eta horren arabera ere auzoko bizilagunentzat erreserbatutako plazak eskaintzen dira. Bueno, gaurkoan Ainhoa Jauregi Zudairerekin gaude. Ainhoa H. Gurasoak taldeko kidea da. Kaixo, Ainhoa, zer moduz? Kaixo, eguno, nonki.
Bueno, konta iguzu horrela orokorrean, zer salatzen duzu EH gurasoak gaurkoan? Bai. Beno, aspalditik salatzen duguna da, pues, Iruñerriko haurreskola publikoetan ez dagoela guk genuken edo guretzako hoberena den euskarazko murgiltze eredua, ez? Eta gure haurrek ez dutela euskaraz bizitzeko eskubidea edo urratzen zaiela eskubide hori. Eta nola hasten da EH gurasoak taldea, zergatik? Haurreskola gurasoak hasi zen, orain dela ja urte, ezakit 3 edo 4 urte izan ziren, ni ez negoen hasiera hortan, ez? Orduan ezin dut oso ongi azaldu, baina badakit, orain dela ja 3 arte, Asiron gobernuan zegoenean, ez? Gobernuan, udal gobernuan zegoenean, jarri zituela haurreskola batzuk, euskaraz, ez? Euskaratu zituen haurreskolak, eta ondoren berriz Navarrasuma hartu zuenean boterea, egin zen guraso batzuk jarri zuten tribunaletara joan ziren, auzitegietara, kexa jartzera, auzitegiak arrazoia eman zien, gero egin zen udal gobernuarekin gazteleraz esaten dena un acuerdo entre las partes, ez? Eta orduan guzti horiek atzera bota zituzten. Orduan hor zeuden guraso horiek mobilizatu ziren, sortu zuten haurreskola gurasoak eta hor hasi zen. Eta momentu hortatik gaur arte, nola aldatu da egoera edo aldaketarik izan baditu edo nola... Beno, bai egia da, haurreskola horiek atzera bota ziren eta printzipioz ezin ziren ukitu sententziaren arabera, ez, sententzia famatu horren arabera, eta horiek gazteleraz izan behar ziren, edo zirudien horrela izango zirela, ez. Bai lortu genuena, nahiz eta guretzako gutxi izan, eta ez konten egon horrekin, guretzako oraintxe bertan diot, bai gurasoak, bai sindikatuak eta bai euskalgintza, bai pixkat haurreskola euskaraz plataforma dena, bai zego horren parte gara eta pixkat ari gara guztia hortik bideratzen, kanpo alde batean ez usteko. Eta orduan, bai lortu genuena pasaren urtean mobilizazioekin eta bilerak eginda partido politiko ezberdinekin eta asko mugituz izan zen haurreskola batzuetan euskara lerroa jartzea, ez? Lerroa da, klasea izango balitz bezala, baina lerroa euskaraz eta gero ja egin zutena eta guretzako izugarria dena, ez dakit ez da nola esan da, igelera sartu dutela ere euskara horrekin batera. Ez gaude pozik, ez da guk nahi duguna, ez da iristen guk nahi dugunera, baina euskara lerroa egon badago, zerbait positiboa jartzeagatik. Ainhoa, aipatu zu beste talde batzuekin lan egiten duzuela, ez? Orduan zeintzuk parte hartzen duzue hori mobilizazio hauetan? Bai, hori Haurreskola Euskaraz plataforma, batzutan bai haurreskola gurasoak eta plataforma pixkat nik uste ez dela argi geratzen zer den zer, ez? Gurasoak gurasoak gara, 0-3 urteko gurasoak, eta plataformaan gaude gurasoak, badaude ere sindikatuak, ez? Eta langileak, eta gero euskalgintzako erakunde ezberdinak. Iruñeko euskalgintzako erakunde ezberdinak, orduan, indar gehiago dugu, azkenean. Eta nola lan egiten duzue edo nola lantzen dituzue gaiak, problematika nagusi hau eta? Urtero plangintza bat egiten dugu eta plangintza horren arabera, pixka eta urten adibidez, Lezkairuko haurreskola berri bat egiten ari dira, hurrengo ikasturterako irekiko dutena eta Mendebaldeakoa obretan dago. Orduan, aurten adibidez ikusi genuen aukera, pixkat fokoa bi haurreskola horietan jartzeko, ez? Eta horietan egiteko indarra edo mugitzeko jendea euskara eskatzeko bertan. Eta gero ere jartzen gara pixka bat aurre matrikula eta matrikulazio garaietan kanpaina moduko bat egitera aldugunarekin, azkenean ez dugu medioak dira ditugunak, ez? Asko ez. Eta, aipatu dituzu bi haurreskola, nik uste, irakurri dudanez, dagoela problematika hau eremu zehatz batzuetan, ez? Edo hori eskola batzuetan bakarrik ematen dela arazo hau zergatik uste duzu eskola batzuetan baita beste batzuetan ez? Ez, berez nik uste ez dela eremuaren, ez dutela inpentsatuta eremuaren kontua, bai gertatzen dena da, 16 haurreskola daude
aurreskolen mundua da, egia esan, master bat egiteko modukoa, ez? Badituzu batzuk Nafar gobernukoak direnak, beste batzuk udalekoak. Eta orduan, osotara 16 ditugu. Eta horietatik bakar bat dago murgiltze ereduan, euskarazko murgiltze ereduan. Hori txantrean dago, berez, bere garaian, egin gurasoen eta langileen borroka handi bat, eta lortu zelako hori. Orain dela, igual 30 bat urte. Vale. Eta hori hor dago, eta ez dute ukituko, nik uste, diot ez dute, eta agian gero eta egiten dute ez, baina hori ukituko balute, nik uste mugimendua edo jasoko zuten erantzuna izango zela haiek ez nahi ez dutena, ez? Orduan hor dago eta oraingoz ez dute ukitu, baina besteetan jarri nahi zuten eredua gaztelera zen. Gero batzutan bai geratu izan dela, adibidez Errotxapean badaude bi aurreskola, bat gaztelerazko murgiltze ereduan eta bestea, sortu zutena esan zuten, jendea esaten zuen, euskarazko murgiltze ereduan, bat dauzu gaztelerazkoan, bestea esan zuten, ez jarriko dugu euskara eta gaztelera, bi lerroak, eta horrekin hasi ziren. Haien dinamika da euskarari edozein espazio kentzeko hortan, edozer egitea. Gaztelarekin batera, gaztelerarekin betera, orain ingelera, orain ingelera. Orduan hori, eta bai ikusten duzula gero, pentsatu gabe egiten dituzten ez gautzak, da euskararen kontra, da iritzi pertsonala, baina euskararen kontra zerbait lortzeko edo zer egiten dute, eta batzutan bi buelta eman gabe egiten dituzte gauzak, orduan azkenan ikusten duzu Iruñeko mapa, eta bai hegoaldeko zonalde hori, eta guk deitzen genuena ez, samortu moduko bat, ez dago euskara eskaintzarik. Baina nik uste pixkat kasualitatea ere dela. Bale. Eta auzoetako familien parte hartzea mugimendu honetan zein da? Adibidez, Lezkairu eta Mendebaldeako aurreskolen kontuarekin, bai mugitu ditugu auzoak eta oso harrera ona izan du. Ikusten da, adibidez, Lezkairu bezalako auzo berri bat, ez? Berria dena, jende euskaldun asko duena eta bere aurrak euskarara emango nahiko zutenak. Eta orduan, harrera oso ona, guk zesateko, bira zenbat distantzia jarri ditugun ere, auzo mailan, eta jendeak ikusten du, azkenean txikien eskubide bat dela, eta alde daude euskaraz ikasteko eta euskarazko murgiltze ereduan izateko eskola horiek. Hemen arazoa udalak du, eta Nafar gobernuak. Eta egoera honen aurrean, sortu duzue talde bat, plataforma bat, mugimendu bat, esango genuke, baino gero aurrak eskolara eramaterako orduan, familiek zure egiten dute beste auzo batera eraman, beste aurreskola euskaldunera eraman, hau da, erdaldunari uko egin, edo, azkenean gertutasunaren gatik mugitzen dira edo... Nik uste denetarik dagoela eta familia bakoitzaren egoera oso berezia izan daitekela, ez? Orduan, nik uste badaudela familiak igual aurrak erabakitzen duten euskara eramatea, euskaraz bizitzen nahi dutelako eta ahalegin hori egiten dute. Daude beste batzuk, igual ume bat baino gehiago dutenak ere eta haien familia kontziliazioagatik eta ondoko aurreskolara eramaten dutenak, ez? Eta denetarik dago, nik uste, bai beti esaten duguna da, azkenean bai udal gobernuak hori badakiela, ez? Badakiela zein garrantzitsua den aurreskola gertu izatea, etxe ondoan. Gehiago igual eskola ere gertu baldin baduzu eta auzoan baldin badago, ez? Orduan horrekin jokatzen dute ere. Guk badakigu eta, nik ziurtatuko nuke, euskarara gehiago joko genukela gurasoak etxetik gertu izango bagenu. Zuk izango batzen aurreskola euskaraz edo gazteleraz, igual euskaraz jarriko zenukez, edo matrikulatuko zenukez zure umea, badakizulako beste hizkuntza bat dela, Nafarroko hizkuntza dela, eta, elebidun egin dezakezula zure semea, eta nik uste gurasoak ez dugula horren kontra gehiengoak, ez dugula horren kontra egingo. Baina, karo, trabak jartzen baldin badizkizute, behin eta berriz, eta eraman behar baldin badut nire semea edo alaba, Iruñeko beste puntaraino, agian, bi aldiz pentsatuko dut, eta azkenean agian esango dut, ez da hain garrantzitsua, eta gero ja 3 urtetik aurrera, ja ikasiko du euskara, baina gu gari gara lehenengo kontaktu horretan, ez? Eta lortu alduzue udalarekin edo Nafar gobernuarekin mai ingururik? Edo, beste motatako negozioetan? Bai, bida, pasaren urtean aritu ginen horretan, talde ezberdinekin elkartzen, bilerak egiten,
Eta egin genituen, eta ikusi genuen ahalegin asko ekartzen zuela, denbora asko bilera horiek egitea, eta bai mugitu zela zerbait, baino borroka eta indarra kalean dagoela. Azkenean argi geratu zitzaigun, lortu genuena izan zela mobilizazioekin, azkenean garai hauetan zaila dela, ze denak gaude pixkat baretuta eta COVID-aren kontuarekin eta guzti, baino indarra eta ez du behar zaigula kalean. Kalea da indarriago ematen duena eta agian aldaketaren bat eragiten duena. Gero hortik baldin badatoz talde ezberdinekin biltzea edo olako mahai ingururen bat edo, gu beti irekita, hortara. Ez gara izten, baina gure ahaleginak jarriko ditugu ere jendeari pixkat euskarara kartzen eta daukan garrantzia ematen eta jendeari daukagun panorama, eskubide urraketa honen panorama pixkat erakusten. Eta orduan, zuk aipatutako kaleko mobilizazio hauen eragina edo erantzuna zein da, edo zuek zer antzeman duzue? Esaten dizudana, pasaren urtean izan zen pixkat denetari, baino bai kalean eta medioetan ateratzea eta gaia jendearen elkarrizketetan egotea, eta medioetan egotea, eta elkarrizketak egitea eta guzti, bai egiten duela, azkenean eragiten duena, jendeak gai hori buruan izatea eta duen garrantzia ikustea, eta gutxienez jakitea hori ematen dela, Iruñan ematen dela, 2021 urtean, nik egoera honekin topatu nintzenean, oier jaio zelako eta egoera, nire semea jaio eta egoera honekin topatu, esan nun, ostras, orain dela 30 urte bezala gaude, nik hau bizi izan dut, baina ni txikia nintzenean ere gurasoekin eta berdintxu gaude. Eta azkenan hain ziklo azkarra denez, 3 urte dira eta bizitzak eramaten zaitu alde batetik bestera oso azkar, nik uste jendea ez dula hain argi ikusten, ez da hain beste ikusten, eta kalera ateratzen hori erakusten dugu. Eta zeintzuk dira zure aurre ikuspenak etorkizunerako edo nola ikusten duzu garatuko dela egoera hau? Borroka handia egin behar dugula, nire ustez. Azkenean, oraintxe bertan dugun udal gobernuarekin, eta mina ematen dit hau esateak ere, baina dugun udal gobernuarekin, haien iritzea oso argia da, beti utzi izan dute oso argi eta badakigu euskararen kontra daudela. Euskarafobia ditzen dugun hori barruara ematen dutela eta haiek alduten guztia egingo dutela euskarari eremuak kentzeko eta euskara ezabaltzeko. Azkenean atera ziren datu eta bai ikusten dela euskal hiztunak handitu egin direla, baina ikusten dugu kalean ez dela hainbeste hitz egiten eta horrek ere du eragina hortan. Esan nahi duzuk, euskaraz bizi nahi baldin baduzu, hortik hasten zara, ez? Igual ama hizkuntza euskara izatetik eta hori da haiek oztopatu nahi dutena. Gero, haiek babesten duten beste partido politiko batzuk, jakin nahiko nuke ere, ze pentsatzen dute, baina nahiko argi utzi dute. Ados daude ingelera sartzearekin, zuzendari guztiak horren kontra aurkeztute haien burua esanez 3. hizkuntza hori sartzea ez duela pedagogikoki ez duela inongo oinarririk, baina berdin zaie, ez dute kalitatea bilatzen, kontua da euskararen kontra egitea eta horretan daude buru belarri, kostatzen da imaginatzea ze diozu, benetan, oraindik, hizkuntza baten kontra nola da posible, badakigu zeintzuk diren eta tokatu zaigunean hor erakusten dute nolakoak diren. Eta orain bukatzeko, okazu tartetxoa zeo zer gehitu nahi baldin baduzu edo... Ni gehien bat esan nahi nuena da, hortan jarraituko dugula eta borrokan jarraituko dugula. Nire ustez oraindik gauzak lortu daitezke, noski, bestela ez ginateke ez, igual hemen egongo. Eta gehien bat, esan nahi nuena da, azkenean batzutan igual tokatu ez zaielako guraso askori ez direla euskarara gerturatzen eta benetan ni adibidez euskara ikasi nun, aurreskolan hasi nintzelako euskara, nire gurasoak ez dira euskaldunak eta gero jarraitu nuelako eta benetan euskararen mundua oso mundu polita dela. Oso polita da, kultura ere, eta azkenean beste hizkuntza badela, ez mespresatzea euskara, azkenean Nafarroako 2. hizkuntza da, eta gutxitua eta babestu behar duguna, eta animatzen ditut. Nola ez, presioa egitera eta matrikulatzera ere euskara zaiek, seme eta alabak.
Oso ongi. Bueno, Ainhoa, eskerrik asko Zuei. etortzagatik eta kontatu egozu guztiarengatik. Bai, eskerrik asko zuei. Zuri. Venga. Eta hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.